Elay da enpresa industrial bat, Antzolan kokatua, orain dela 60 urte inguru sortuta eta hiru planta ditunak. Bat dakagu nagusia Antzolan, hemen Gipuzkoan Euskal Herrian, beste bat dakagu Zelaian, Mexikon eta hirugarrena dakagu Txinan, Kunshanen. Elaik egiten du nagusiki automoziorako segurtasuneko piezak. Bereziki gu ditugu kotxentzako, atentzako zerraiak egiten ditugu, bale, egiten dugu ebaketa zehatza eta plastiko injekzioa, gero egiten ditugu ere bai segurtasunezko piezak segurtasun ugalentzako, azkenean segunik asko kotxetan dakagun segurtasun horiek pieza batzuk Elaiek egindakoak izango dira, egiten ditugu ere bai motorrentzako bridak eta adibidez frenentzako plakak. Orduan hori da gure sektore nagusia automozioa eta gure teknologia ebaketa zehatza. Bere garaian egon zen proiektu europar bat, zian 25 kilometroko tunel erraldoi bat, eta da nolabait partikuluen azeleregailu bat egiteko, eta hor gu bueno, parte hartu genuen proiektu horretan bezero aleman baten eskutin, eta azkenean egin genuen, bueno, hau bezalako, hau dira nolabait, tutuak 25 kilometroietan lotura dakate eta lotura horretan ba bueno konjuntu hau egin genuen gu 7 milioi pieza hauetakoak eta izan zen kriston erronka teknologikoa eta kalitatezkoa. Orotara ibiltzen ga 700 langile gaur egun 700 langile inguru 420 bat Antzolan 400 bat Mexikon egia da Mexikokoa merkatuen abera juten da gorago edo berago, 500 langiletan ere baia ibiligea, eta Txinan momentu enten dazkagu 50 langile. Hor sartu dugu gure hizkuntza, euskera, sartu dugu gure kultura, gure balorea, gure territorioa, gure pertsonak, eta azkenan horrekin egin dugu, bueno, zein da Elaik munduari begira egin nahi duen bidea. Elaik garena dakana da, Elaik bidea ere bai egokitu behar duela Mexikon eta Txinan. Orduan, bueno, Elaik bidea askotan da Elay bidea, Elay way, Elay camino, Mexikora goazenean, pero bueno, gure apostua da sustraia eta oinarria bidea izatea, Elay bidea izatea. Elay bereziki aurretik egondako jendea kristonako lana egindakoa da, vale, eta gu oraingoak saiatzen gira bintzat neurri hori ez jaistea, ez dela erresa, eta Antzolan lan hizkuntza euskera da, gure prozedura, gure informazioa, gure bileretako hizkuntza, gure sistematika euskera da. Egia da gero bezeroekin nagusiki ingelesez aritzen garela, frantsesez, alemanez edo espainolez tokatzen dana, baina bueno, ingelesare bai bezeroekin oso nagusia da. Eta gero ja ere bai komplikatu egiten da gauzak beste plantako jendearekin interaktuazioa egiten dugunean. Azten garenean nazten euskaldunak, txinatarrak eta mexikarrak, ba, ingelesez aritzen gea eta mexikarrekin nagusiki gazteleraz. Hortaz dira gauza adibideak, ba, bueno, deigarriak ez askotan gure bai gure autokonplejoak, ez? Ni beti gogatzen dut adiez software batzu ni hori biltzen naiz softwareen implementazioan txinatarrekin martxan jartzerak orduan, igual zuri beti juten zeizu burua gauza batzuk gazteleraz egitea da ingelesaz, eta kontuatzen zea txinatar bati bakarrik txineraz hitz egiten duela berdin zaio. Adibidez, osagai batzuen izenak jartzea euskeraz, ingelesez edo gazteleraz. Txineraz ez den bitartean berari berdin zaio. Eta bueno, adibidezela gure osagaien deskribapenak txinako langileak euskeraz sartzen dituzte. Porque bueno, berai berdin zaie, ingelese, euskera edo gaztelera. Eta ja gu ja euskeraz dazkagunez hemen, ba, bereek ere euskeraz egiten dituzte. Bada lan ohiturak aldatzearena, bale, eta industrian lan ohiturak oso erderaz edo ingelesez koak dira, orduan iztet hori aldatzea zaila da. Orduan iztet lan ohitura horiek aldatzea eta horrekin lotuta sistematika bat edukitzea, oso nekeza da eta zaila da, eta askotan gure bai makinak jasotzitugunean gure makinak asko dira Alemaniakoak, Japonekoak, eta gero, azkenean dena dago ingelesez edo dena dagoa, orduan hori guzti euskerara eramatea, pues bueno, da nizet zaila eta
Esfortzu bat egin behar da. Bai, bai, nistez, bai, ez bintzat Elayri lagundu diote. Traktoreak izan gaitezken enpresen multzo bat egiten du, eta hori importantea da, pues, ikusten zea, bueno, zuzure alegina egiten ari zea, baina ez da isolatua, beste jende bat ari da alegin hori egiten. Gainera horrek ematen du gune bat elkar ezagutzeko eta elkar lanean aritzeko. Bizualizatzen du kanpoan dauden batentzako, ba, bueno, ez da berdina ikustea, bueno, zer da hori, edo ikustea enpresa batzuk haundiak eta referenteak izan daitezkenak, ba, hor elkar lanean. Niste hori ariketa kolektibo bat izan behar da, porque, bueno, bakoitzak ere gero gertatzen dena da, industrian ere bai daude horrelako ekimena, baina gero da egunerokotasuna, dago merkatua, daude bezerbak dena erditik ematen dutela. Bereziki gauza bat egin behar dena da, ematen dien urrats gutxi edo asko horiek sisteman sartu eta sistematizatu. Zez bai dezu hori egiten, izango dezu bolada bat nun bi urrats emango dituzu, gero etorriko da olatu, merkatuen olatua, eta eramango ditu bi urrats horiek atzera berri. Zentzu praktikora eraman da, ze industrian asko gero estelak eta zenbakiak agindu egiten dute. Nola esateko, zu lortzen bali emezu ondo txertatuta egotea zure inguruan eta zure hizkuntzan, zure baloretan, horrek ere bai balio erantsi bat ematen diola zuri enpresa bezala. Euskara balorekin eta zure izarekin lotuta, ezarela enpresa neutro bat munduan egon daiteken milioiak bezala, niretzako balio bat ematen dizu.